utxeta bat ari da galtzen Athletic Cartuja estadioan lehen zatian, Espainiako kopako finalean. Partida urduri hasi da, baina pixkanaka Athletic nagusitzen joan da, bazirudien Mallorcari gehiago kostatzen ari zitzaioela Athleticek goian egindako presioa gainditzea. Baina orduan Javier Agirreren taldeak gola egin du korner batean, Athleticeko atzelariek baloia aldentzea lortu ez dutenean. Dani Rodriguez izan da golegilea. Kolpea izan da hori zurigorrientzat eta aurrungo minutuetan ezin izan dute lerroarteko joku hori egin eta ohikoa duten abiadura baliatu. Minutu batzuk pasa behar izan dute, txantzeten eta guruzetaren jaurtiketa banekin suspertzeko. Azken txampan Athletic hobea izan da. Eta gertu izan dute gola bai Nico Williamsek, epaileak baliogabe utzi du jokoz kanpo batengatik, eta baita guruzetak ere ia azken jokaldian egindako jaurtiketa batean. Baina ez dute lortu eta aipatu bezala utxeta bat Athletic atzetik Espainiako kopako lehen zatiaren amaiera.